Edurnezuriren amaordeak ispilu biziduna zeukan. Ispiluari galderak egiten zizkion eta harek egia erantzuten zuen beti, egia gordina bazen ere. Hona hemen ispilua. Bueno, lortzen bada ere kristala ez dautziko berez. Andoni, zu izango zara ispilu biziduna. Eta Jon galdezka etorriko zaizu. Edurnezuriren amaordearen ispilua ekarri dugu, beti egia esaten duena, Andoni izango da ispilu biziduna, eta Jonek galderak egingo dizkio. Ni gazte bat naizta sasoikoa, morrosko bat ez da handarra, nere barruan sentidezaket umorearen indarra, iruditzen zait autoestima, dudala baju xamarra, nola ikusten naiz ispilu aurrean, buru soila eta azarra. Egia soilik erantzuten dut, ta egia hau da aizu, zoritxarrean etzera inoiz, izan morroskotan maizu, ta estandarra ere etzera, ezetz pentsa dezakezu, ta autoestima merezi baino, altuxeago daukazu. Txapelketako garaian igual, amestu oide txapela, pentsatuz aurten bai daukat, igual inoizko nibela, ispilu aurrean jartzen naiz gero, ta ikusten naiz hain txepela, eta zergatik iruditzen zait, guztia ipuin bat dela. Erantzuteko ia hobenuke, ispilutikan irten da, txapelketaren gaiak utzi dit, arnasa ia eten da. Jon Maiazera zure hirugarren, puesto ura da leyenda, txapelagatik galdetu eta morena bat azaltzen da. Ispilu aurrean probatzen ditut, errimak ta umoreak, ispilu aurrean nere barruko tonoak ta koloreak, isladak beti baldin badira, pareko edo dobleak, zure bertsoak zergatik dira, nereak baino hobeak.
Zure bersoak 6,7, nereak 8 tira. Zuk manso pentsatzen dezu, ta ispilukoak dida. Arrazoi zendun gera elkarren, erreflejua dizdira. Lasai Jon Maian ere bersoak, oiek zureak dira.